Kaixo, gaur kazetagunean gela virtualean nola sartu azalduko dugu. Kazetaguneko ikastaroen eduki guztiak ikusi ahal izateko. Gogorarazi nahi dugu kazetaguneko aurrez aurreko ikastaroen edukia eskuragarri dagoela pertsona guztientzat. Hau da, ez da beharrezkoa ikastaroa egiten aritzea. Urruneko ikastaroetan, berriz, beharrezkoa da interesduna ikastaroan izena emanda egotea, eduki guztiak eskuratu ahal izateko. Az gaitezen, gela virtualean sartzeko hainbat bide daude. Bide honetan, sarbide mota guztien ibilbidea egingo dugu. Hasteko, irubebikoitz.kazetagunea.eus webgunean sartuko gara. Barruan gaudela, nire kontua eta saioa hasi sakatuko dugu goian eskuinera. Gure egiaztagutunak idatzi ondoren, hau da, erabiltzaile izena eta pasahitza gure eremu pertsonalera sartuko gara. Gure aro pertsonalean, gure kontuarekin lotutako hainbat ekintza egin ahal izango ditugu. Hala nola, gure ikastaroak eta itxaron zerrendak kontsultatzea, pasahitza aldatzea. Ikusten dugun bezala, gure gela virtualera zuzeneko esteka bat izango dugu. Eta bertan klik eginez, gunearen homera sartuko gara zuzenean eta, berriro ere, gure datuak idatziz plataforman sartu ahal izango gara. Behin gela virtualaren barruan, nire ikastaroak klikatu beharko dugu eta gure egungo ikastaro guztien zerrenda zabalduko du. Modu horretan, gela virtualean sar gaitezkeen arren ikastaro bat egiten ari bazara beste modu batera sartzea aholkatzen dizugu. Nire ikastaroak sakatuta, oraingo ikastaroak erlaitzean klik egingo dugu. Hor, ikusten duzunez, momentuan egiten ari garen ikastaroak erakusten dira. Botoi urdina sakatuta, dagokion ikastaroko gela virtualera sartuko gara zuzenean. Orain, imagina dezagun, kazetagunearen webgunean nabigatzen ari garela eta ikastaroak aukeran klik eginez, interesatzen zaigun ikastaro bat ikusi dugu zerrendan. Beste behin ere, ikastaroaren fitxan klik eginda ikastaroaren xehetasunetara sartuko gara. Bertan, ikastaroaren hainbat alderdi zehazten dira, pantailan ikus dezakezun bezala. Ikusten duzunez, ikastaroaren deskribapenaren amaieran, gela virtualera sartzeko esteka bat aurkituko dugu. Estekan klik eginda, ikastarora eramango gaitu. Bertan, haren edukia kontsultatu ahal izango dugu. Gogoan izan, ekintza hau aurrez aurreko ikastaroetan bakarrik egin daitekeela. Aitzitik, urruneko ikastaro baten edukia kontsultatu nahi baduzu, hori ezinezkoa izango da. Ikastaro horretan izena ematen duten pertsonentzat bakarrik baitago eskuragarri. Azkenik, kazetaguneko ikastaroetako batean izena eman baduzu, ikastaroaren hasierari buruzko email bat iritsiko zaizu, gela virtualerako estekarekin. Bertan klik eginda, ikastaroaren eduki osoa ikusiko duzu. Bideotutorial txiki hau lagungarri izango zitzaizula espero dugu. Kazetagunean ikusiko dugu elkar.